Zorionak eta eskerrak emanez hasi dut ekitaldia eta berdin bukatu nahi nuke, baina ezin esango nuke berdin gaudenik. Esango nuke askoz ere konfiantza gehiagorekin gaudela, askoz ere pozikagoa gaudela, askoz ere ilusio gehiagorekin gaudela, eta batez ere konpromisoz, konpromiso handiz, erabateko konpromisoz aurrez aurre ditugun erronkei erantzuteko eta erronka hoien aurrean etengabe eta etxigabe lan egiteko, hemen dago komunitate hori horretarako. Zorionak beraz zuei guztioi gaurko ekitaldi hau zuek gabe zitekelako posible eta osagai ezinbestekoa izan zaretelako eta hemendik aurrera eman behar ditugun urrats guztietan aurrekotan bezala osagai ezinbestekoak zaretelako. Zuek zaretelako mugimendu politiko honen eta Euskal Herria Bilduren ezinbesteko osagaia. Arronago, oso arronago Euskal Herria Bilduz eta onaino ekarri gaituen bideaz. Arro hartu ditugun erabakiez. Arro nago ezinezkoak imaginatu eta eskuratzeko egin dugun bideaz. Arro nago garenaz eta arro nago izango garenaz. Nago arro etorkizunaz, etorkizunaz nago arro. Erabaki nahi dugun eta erabakiko dugun etorkizun horri buruz nago arro. Gurea, Euskal Herria Bildurena, Euskal Herriaren etorkizuna delako, guk osatu tarilkatuko dugulako herri honen etorkizuna. Eta gaur, egia esan behar dizuet, niretzako egun handia da, zuekin ekitaldi honetan egotea, eta zuekin ekitaldi hau partekatzea privilegioa izan delako niretzat. Privilegioa delako komunitate honen parte izatea. Bakoitzari tokatzen zaigun tokitik, gauden tokitik bultza egitea. Bultza egitea etengabe eta nekatu gabe. Bultza egitea eta irabaztea. Irabaztea. Jakina, zertarako etorri gara ba, gu ona? Ba, irabaztera etorri gara. Jakina. 2023 aurtengo maiatzaren 28ko gaua ekarri nahi dut gogora. Eta ekarri nahi dut gogora ez lehen ospatzeko ekarri dudan bezala baizik eta beste hausnarketa bat egiteko. Ez inkestek, ez komunikabide nagusiek, ez bertan parte hartzen duten tertuliakideek, inork ez zuen esan inoiz Euskal Herria Bilduk irabaziko zuela. Baina ezinezkoa zirudien hori lortu egin genuen, eta nola lortu gainera. Aurreikuspen guztiak hautsi genituen, ezinezkoa, posible egin genuen, eta irabazi egin genuen. Eta hortik uste dut, badagoela irakaspenik aurrera begira ere, ez da? Gogoratzen dut, 2020 urtean Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetara aurkeztu nitzenean, orduan lehendakari gai bezala, orduko lema zan guztiak dirudi ezinezkoa egiten duzun arte. Eta gero, maiatzaren 28ko hauteskundeak iritsi ziren, eta gogoan duzue zer esaten genuen, ez da? Berriro egingo dugu. Eta, bertxe, berriro egin genuen. Berriro egin genuen. Berriro egin genuen. Egin genuen gu guztiok. Inorez dagoelako sobran era honetako prozesu batean, inorez dagoelako sobran era honetako proiektu batean, inorez dagoelako sobran errigintzan guk guztion artean egin genuen. Eta berriro egingo dugu, eta gehiago egingo dugu, eta berriro egitera goaz, eta gehiago egitera goaz. Orain ere bai, hemendik aurrera ere bai. Gutako bakoitzak gauden tokitik, baina ez da bakarrik gutako bakoitzak gauden tokitik aleginak eta bi egingo dituela proiektu hau ateratzeko. Ez da hori bakarrik. Proiektu bat dauka Euskal Herria Bilduk. Proiektu bat daukagu. Proiektu bat batzuetan
bueno, erreza ez dala, erronka ezberdinak aurrez aurre dauzkagularik erantzun, konplexuak eman behar direlako, baino proiektuak dauzkagu aurrez aurre ditugun erronka horientzako guztientzako. Eta daukagu egiteko modu bat, herritarrekin batera egiteko modu bat, konbentzituta gaudelako aurrez aurre ditugun erronka horietan, herritarrak bat egiten ez balin badute eta parte ez badira, erronka izugarri horiek ezingo ditugula aurrera eraman. Eta hori da gure egiteko modua. Beraz, daukagu ilusioa, daukagu proiektua eta daukagu egiteko modu ezberdina. Eta irabazi egiten dugu, eta irabazi egingo dugu. Bai, jauntea. Eta proiektu honek guztiak jauzi bat eman beharra dauka, nahi eta nahi ez. Lehen esan dizu eta hau da gure momentua. Hau da gure momentua, jauzia emateko momentua. Euskal Herria Bildu udaberritzekoa, eta Euskal Herria udaberritzekoa. Eta horrek behar ditu lidergo konpartituak. Izan behar dute ausartak, izan behar dute kritikoak. Ez dute izan behar autokonplazienteak, geure buruari ere galdetu egin behar diogu bide hori nola egiten dugun. Eta izan behar dute Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartuko duten proiektuak, gurea beren bezalako proiektuak, Euskal Herria bere osotasunean kontuan hartuko dutenak, gurea herria delako, gurea Euskal Herria delako, eta utzi jazue esaten, gurea askatasuna delako.